Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorriak apirilaren 9ko saio honetara. Astelehena da eta hori esan nahi du merkatu txikian lan eskaintza berriak izango ditugula. Gero Izaskun Artigasen erreportaiarekin jarraituko dugu eta hor gaur erreportaia baino gehiago ikuskizun baten emisioa izango dugu. Pasaden astean La Milagrosako Zibiboxean egon zen, han Pontxa Printzesa Arraroa izenburua zuen antzezlana eskaini zen eta han egon zen Izaskun eta gero zuek ere ikusteko aukere izango duzue. Gero elkarrizketekin pasako gara, bi izango ditugu gaur, alde batetik Patxi Urrutia, kolaboratzailea, beti bezala gaurkotasun gaiak komentatzeko, eta ondoren Edurne Kotx. Edurne Kotx ezagutzen duzue, behin baino gehiagotan egon da, eta Udako Udal Unibertsitatearen Nafarroako arduraduna da. Eta orain hasiko diren ikastaro guztien berri emango digu. Gero amaieran artearen ibilbidea barkatu izango dugu gaur, orain ikusgai dago Kondestable Jauregian Ana Amado argazkilariaren erakusketa bat, arkitekturaren ingurukoa, izan ere izenburua zein da arkitektura errebisitatuak, eta esan bezala hori amaieran. Orain has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 1875 urtean gertatu zen Ameriketako Estatu Batuetan. Gerra Zibila amaitu egin baitzen. Horrekin batera, iparraldea eta hegoaldearen kontrako gudua izan zen, iparraldeak garaipena lortu egin zuen eta horrekin esklabotzarekin amaitu egin zen herrialdean. Salto egingo dugu orain hurrengo mendera, 20. mendera, 1953. urtera. Herrialde berberean, Estatu Batuetan, Warner Brothers Produkzio konpainiak 3 dimentsioko lehendabiziko pelikula estreinatu zuen, Argizarizko etxea. Aitziber Iturriarekin egingo dugu aurrera, gaurko titular nagusiak birpasatuz. Gaur astelena hasteko Altsasuko gazteen auzia salatu dute herrialdeko ehunka lagunek gogoratu apirilaren 16 izanen dela gazte Altsasuaren aurkako epaiketa. Eta sarek salatu du espetxe politikak eragin zuzena duela pertsonen osasunak. Protesta egin dute Nafarroako ospitale gunean osasunaren nazioarteko egunaren arena. Nafarroako osasun zerbitzua doakoa izango da denentzat berriz ere. Nafarroan paperik gabe dagoen 5.000 pertsonei diru laguntzak emanen dizkiete. Eta emakume bati sexu erasoa egin dioten izarrak ustezko egilea atxilotu dute. Bidasoan izokia harrapatzeko baimena eska daiteke, aurten izokia harrapatzeko garaia apirilaren 15 hasiko da. Eta kiroletan osasunak banaberrik edo Granadaren aurka talde gorritxuak atzera pausua emateko era playoffetan sartzeko lehian. Eta aurrera eginez albisteekin Nafarroan bizi diren 12 artistaren lanez osatutako erakusketa Ziudadelan egongo da ikusgai hurrengo maiatzaren 13 bitarte. Eta albisteekin bukatzeko Nafarroan erakusketak Nafarroa zeharkatuko dugu osoan. Ea zenolako azalak ditugun gaurko egunkarietan. Eta Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, mieloma duten 80 pazientetatik 55ek Nafarroako Unibertsitate Klinikako entseguetan hartzen dute parte. Azpian azaleko argazkian, atzo Iruñeako katedralaraino egindako San Ferminen prozesio jendetsua erakusten da. Titularra hurrengoa da. Jende pilo batek San Fermin laguntzen du. Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Goikaldean letra lodiz nabarmenduta, lerroburu nagusi hau ageri da. Industriaren arabera, Nafarroa estatu mailako erkidegoen artean enplegu gehien sortzen duenetarikoa da. Beherago azaleko irudi nagusian, Joseba Azkurdia eta Jose Javier Zabaleta pilotariak ageri dira. Azpian izenburu hau dago, Ezkurdia eta Zabaleta txapeldunak.
Hedabide euskaldunekin jarraitu eta baino lehen gara egunkaria ikusiko dugu. Goikaldean lerroburu nagusian, arbolaren egia monumentua bake inklusiboaren sinbolo bezala eraiki da. Garako argazkian ere Joseba Ezkurdia eta Jose Javier Zabaleta pilotariak ikusi daitezke. Ezkerrean hurrengoa jartzen du. Ezkurdiak eta Zabaletak arrakasta lortzen dute dizdira gutxiko final batetan. Komunikabide euskaldunekin jarraituko dugu orain eta horretarako goazen Euskal Herria Irratiko webgunera. Goian ezkerraldean bihar hasiko da errenta eta ondarearen aitorpen kanpaina. Horren ondoan, eskuinean, anaia utxien hotxak uinetan txertatuz eta hor bideo bat zintzilikatu dute. Beherago ezkerrean jarraituz, txapela buruan jarrita Ezkurdia eta Zabaletarentzat binakakoa. Txapelketa horretan lortutako garaipenari erreferentzia eginez. Eskuinean, lehen mailako alerta Iruñean ibaien urgoraldia dela eta. Eta amaitzeko ezkerraldean, ostegunean hasiko dira bakea, bizikidetza eta giza eskubideei buruzko jardunaldiak. Goazen orain gaurko eta biharko agendarekin. Gaur arratsaldeko 5:05 Iturramako Zibiboxean Arabiako kulturaren difusioaren astea hasiko da feminismoak mundu arabiarrean izenburua duen proiekzio batekin. Gazteleraz izango da eta doakoa da, baina gonbidapena erretiratu behar da ikuskizuna hasi baino ordu bat lehenago, han bertan, Iturramako Zibiboxean. Gaur ere arratsaldeko 7:00 Sanduzelaiko Zibiboxean hitzaldia euskeraz. Emozio, pentsamendu eta portaera, eskutik helduta. Doakoa da, baina aurrekoarekin gertatzen den moduan goinbidapena behar da. Han, Sanduzelaiko Zibiboxean erretiratu ahal da, doainik, ordu bat lehenago. Gaur ordu berean arratsaldeko 7:00 Bernard Etxepare eskolan beste hitzaldi bat, baina gazteleraz. Hiri baratza komunitarioak. Nolakoa izango da txantreakoa, sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 7:00 Iturramako Zibiboxean tik astearteak jarraitu egingo dute hitzaldi batekin euskeraz. Babestu zure smartphonea eta zure sare sozialak. Doakoa. Bihar ordu berean arratsaldeko 7:00 Iruñeako katedraletik prozesioa irtengo da, urte santua dela eta. San Ferminen itzulera egingo da Done Mikel Aralarkoaren aingeruarekin. Eta bukatzeko bihar arratsaldeko 8:00 Nafarroako Antzerki Eskolan antzerkia euskeraz. Soka Mikel Gurrea eta Tantaka Antzerki Konpainiaren eskutik. Sarrerak 8 euro balio du. Zerua lainotsu edo oso lainotsu agertuko da, zaparrada txiki ertaina botako ditu mardulagoak izango dira arratsalean. Baliteke trumoi ekaitzak izatea. Ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, bolada gogorrekin arratsalde gau partean. Temperatura gutxi jaitsiko da. Astearte goizaldean zerua tarteka lainotsu egongo da eta goizean oso lainotsu geratuko da. Goizetik aurrera zaparrada txiki ertaina botako ditu eta prezipitazioa ugaria izango da. Baliteke trumoi ekaitzak izatea eta txingorra egitea. Hego osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, bolada gogorrekin aldizka arratsaldean aldakor geratuko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maksimoak gutxi jaitsiko dira. Berriak ditugun Iruñerrian. Baraienekin hasiko gara.
Asteko Barainainen apirilaren 11an, asteazkenarekin arratsaldeko 6etan, apirila ipuinak 1000 izenburua duen aurrendako ipuin saioa egingo da euskeraz eta baita gazteleraz ere, Barainaingo liburutegian. Sarrera librea da. Bestalde, apirilaren 18an, arratsaldeko 6etan, Barainaingo udaletxeko erabilera anitzetako gelan 2018 urteko festen egitaraua egiteko proposamenak jasotzeko 3. bilera irekia egingo da. Barainainek badu jada maiatzaren 4tik 6ra bitarte ospatuko den txontxongilo jaialdia iragartzeko kartela. Egilea berriozargoa den Eusebio Medina Ureña izan da. Honen harira, jai nagusietako kartela aukeratzeko edo hautatzeko lehiaketa abian dago. 2 modalitate daude, bat aurrendako 3 sari ezberdinekin, 80 balioa duten eskolarako 3 material, hain zuzen ere, eta beste bat helduentzako 1000 euroko sari bakarrarekin. Lanak apirilaren 27ra arte aurkeztu daitezke eta xehetasun guztiak udalaren webgunean ikusgai daude. Kultura gaiekin jarraituko dugu, baina horren barne beste arlo batera pasako gara. Lan arlora. Barainaingo udalean kultur eragile lanean aritzeko 2 hautagai zerrenda osatzeko deialdia eginda eta. Aldi baterako kontratu bidez beteko dira eta euskararen jakintza edo ezagupena beharrezkoa da. Eskaerak apirilaren 27ra arte igorri daitezke. Lan eskaintzekin jarraituz, Barainainen B2 edo C1 euskera mailarekin administrari ofizialak izateko 2 zerrenda osatzeko edo betetzeko deialdia eginda ere. Aldi baterako kontratua egingo da eta hautaketa proben bitartez beteko dira zerrenda horiek. Eskaerak igortzeko edo bidaltzeko apirilaren 27ra arte egongo da irekita epe hori. Antsoinekin jarraituko dugu orain. Trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga borondatez ordaintzeko epea apirilaren 20an bukatuko da. Ordainketa CaixaBank, Rural Kutxa eta Laboral Kutxa entitateen bulegoetako batetan egin daiteke, behar den ordainagiria aurkeztuta, eta baita udalaren web orrian edo webgunean ere, edota 012 telefonoan. Epe hori eta gero interes legalak eta gainkarguak aplikatuko dira eta premiamendu bidez kobratzeko tramiteak hasiko dira. Goazen orain Arangurenekin. Aranguren Ibarreko udalak Nafarroako Unibertsitate Publikoko Telekomunikazio Sailerekin batera modernizazio plana garatu du eta honela telekomunikazio zerbitzu publikoaren operadore gisa nahi duten herritar guztiei telebista eta baita interneta ere erraz lortzeko moduan eskaintzen die. Udalaren webgunean aurkitu daitekeen dokumentu bat batez eta udaleko bulegoetan aurkeztuz eskuratu daiteke. Baita fax, helbide elektronikoa edota udalaren webgunearen bitartez ere. Haren etxek eskaintzen dituen udaberriko ikastaro eta jarduerak ezagutzera eman dira dagoeneko. Aranguren Ibarrean erroldatuta daudenak lehentasuna izango dute, baina edozeinek apuntatu edo ikastaro horietaz gozatu dezakete. Plazak zozketa bidez esleituko dira, eskaintzari dagokionez, sare sozialetan erabilera egokiari buruzko tailerra izango da apirilaren 11an. Helduentzako izango da, baina 2 egun geroago apirilaren 13an, 2001-2005 urteen artean jaiotako gazteei zuzendutako honen inguruko hitzaldia eskainiko da ere. Maiatzan eta ekainean ere beste jarduerak egiteko aukera izango da, eta udalaren webgunean ikusgai daude jada. Aranguren Ibarreko udalak gainera adineko pentsiodunentzat emango dituen podologia zerbitzuen kontratazioa
gidatuko duen klausula administratiboen plegua onartu egin du. Eskaintzak aurkezteko epea apirilaren 10ean amaituko da bihar asteartearekin eta eskaerak Mutiloa plazako bulegoetan egin beharko da. Udalak ibilgailu elektrikoen erabilera sustatzeko duen konpromesua irudikatu beharko duen logotipo bat diseinatzeko lehiaketa antolatu du. Irudia udalaren ibilgailuetan erabiliko da eta baita konpromiso horrekin zerikusia duten antolatzen diren jarduera ezberdinetan ere erabiliko da. Baie da Aranguren eta Aranguren ibarra esaldiak agertzea beharrezkoa da eta parte hartzaile bakoitzak 3 lan aurkeztu ditzazkete. Parte hartzeko epea apirilaren 28ean amaituko da. Arangureneko Lino Otano Musika Eskolan izena emateko epea maiatzaren 7ean irekiko da. Ikasle oiendako eta berriendako deialdia da. 3 urteetatik gora apuntatu daitezke eta informazio gehiago izateko edo eskuratzeko beraiekin harremanetan jartzeko aukera dago 948-24-16-23 telefono zenbakian. Amaitzeko, ikus dezagun Beriain. Pasaden larunbatetik irailaren 30 arte Beriaineko udal merkatua larunbat goizeetan gauzatzen dena Larre enparantzan egingo da. Urriaren batetik aurrera berriz Erreniega plazan egitera pasako da. Konkretuki martxoaren 31 arte. Finantzatarako agente bat behar da Iruñan, ekonomia edo enpresaritza arloko unibertsitateko titulua eskatzen da. Merkatal kontratua eginen zaio, kurrikuluna bidali kanodan@abildua.mafre.com elbidera. Telekomunikazio edo informatika arlorako ingenieria behar da taxoaren. Telekomunikazio edo informatikako ikasketak eskatzen dira, mugagabeko kontratua eginen zaio. Kurrikuluna bidali fruiz@abildua.engine.com elbidera. Montaketa eta konponketarako langile bat behar da makinari arloan dakiena. Elektromekanikako erdi edo goi maila eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali interesatuak sat@abildua.baskulasbi.com elbidera. Arropa denda baterako saltzailea behar da Iruñan, beharrezko ikasketak derrigorrezko bigarren hezkuntza. Behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali administrazion@abildua.nudek.es elbidera. Asteburuetako erizaina behar da Iruñan, erizaintzako gradua edo diplomatura eskatzen da, 6 hilabeteko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali trabajakonosotros@abildua.soleraasistencial.es elbidera. Elektrizitate edo elektronikako ingenieria behar da Iruñan, ingenieritza teknikoa, elektrizitate edo elektronikako gradu bat eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali maltolagirre@abildua.cde.eus elbidera. Psikologo klinikoa edo sanitarioa behar da Iruñan, psikologo ikasketa altuak eskatzen dira, 18 hilabeteko kontratu eginen zaio. Interesatuak kurrikuluna bidali info@abildua.tdhsarasate.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan.
Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bisita gaitzazu peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Don Esteben.